Olatu baten atzetik besteak transmisioaren goranzkoa nabaritu zen lehenbizi urriaren 14 aurrera. Hortik tiraka heldu zen ospitaleratutako paziente kopuruaren hazkundea azaroan. Eta adituek ohartarazi bezala beste igoera baten iragarle izan dira aurreko biak. COVID-19arekin hilabete hildakoena alegia. Osakidetzak eta Osasunbideak atzo emaniko datuen arabera 45 pertsona zendu ziren abenduaren 13tik 19 arteko astean Hego Euskal Herrian koronavirusak jota irail hasiratik erregistratutako kopururik handiena delarik. Izurriaren edatzea aintzat hartuta eta eguberrietan COVID-19ak aurrera egitea eragiten duten egoerak ohikoak izaten direla argudiatuta, gomendio bereziak eman dituzte Eusko Jaurlaritzako eta Nafarroako gobernuko osasun sailek, arinago Jan Castex frantziarren ministroak egin bezalaxe. Izan ere Ipar Euskal Herrian azken bi asteetako neurketek kutsatze kasuen erritmoen moldatzea erakusten dute. Halere, 100.000 biztanleko 500 kasuen langatik behera igarotzeko hurbilden lurraldean, erietxeetan dagoen presioak kezka sortzen du. Aurreneko 7 egunetara begira egiten dira COVID-19ari buruzko estatistikak Ipar Euskal Herrian. Akitania Berriko Osasun Agentziak abenduaren 6 eta 12 artean egin zuen kasuen azkenengo zenbaketak, oraindik ere oso kutsatze maila handia dagoela agerian utzi dute. Zehazki, aste horretan 1.000 biztanleko 562,4 kasu zenbatu zituen Osasun Agentziak. Arratsaldeon guztioi, negua iritsi da eta Gabonetako pornatarian izturriaren gatiko ziurgabetasuna nagusi da Euskal Herri osoan. Udane Arbeo kazetariak geroxeago azalduko dizkigu, Gasteiztik zeintzuk diren Jaurlaritzak berriki indarrean sartu gura dituen gomendioak, lehenago baina eguneko beste lerroburuei erreparatu behar diegu. Izan ere ostiralean zenduriko Antton Troitiñoren senideek eta etxerateko zein sareko ordezkariek espetxak euskal presoen osasunean duen eragina salatu dute bart Donostian eginiko agerraldian. Guran gaur magazinean berriz Inazio Oiarzabal izan dugu gonbidatu nagusi gisa eta halaxe aldarrikatu du gaixoi dauden presoen askatasuna. Azkenean, Antxonen egoera tamalez beste batzuen ondoren datorren beste eriotz bat da. 20 larriki preso gaixo daude gaur egun oraindik kartzeletan. Aipatu genuen bezala atzoko agerraldian eta baita mobilizazioetan ere guk esaten duguna, Antxone azkena izan dadila eta larriki gaixo dauden presoak etxean egon behar direla, uste dugulako pertsona guztiek bai kalean egon, bai kartzelan egon, osasun eskubidea izateko eskubidea daukagula. Gaixotasuna aurkitzen den momentutikan artatze egoki bat izateko, artatze profesional bat edukitzeko eta horri aurre egin ahal izateko eskubidea daukagula eta horretarako neurri ezberdinak behar dira, konfiantzazko mediku baten beharra dago, eremu profesional baten beharra dago eta hori kartzelan ez da bete. Troitiño era horretan hildako azkena izatea nahi dute sarek eta etxeratek ala laster bueltatuko gara gai berarekin ekonomia arlora iritsita ordea, 6. aldiz berritu duten Nafarroako hitzarmen ekonomikoa. 1990ean hitzarmen ekonomikoa onartu zenetik horretan egin den 6. aldaketa da zuzen ere. Aurretik kontzertu ekonomikoak hartutako bide beretik zerga eta finantzarloko aldaketa esanguratsuak dakartza. Alde batetik Nafarroak bere gain hartuko ditu Tobin eta Google tasen eta merkataritza elektronikoko bezaren bilketak. Bestetik, finantza arloan bezaren bilketa doitzeko formula berritu dute. Bere garaian Jaurlaritzak esan zuen zerga berriekin 220 milioi biltzea espero duela, aldiz Nafarroko gobernuak ez zuen zifrarik eman nahi izan. Firmado es el ADN de Navarra, es esencial y es una clara muestra de las fluidas relaciones entre el Gobierno de Navarra y el Gobierno de España y supone la consecución de un objetivo largamente buscado en Navarra. Lo que firmado es bueno para Navarra. El acuerdo alcanzado con el Estado refuerza el régimen tributario y financiero de Navarra y refleja en su contenido la madurez y la estabilidad que ha alcanzado nuestro convenio económico. Bestadetik
Azti gripearen agerraldi bat atzeman dute Akamarreko etxalde batean eta igandean hil zituzten bertako ate guztiak. Kasu gehiagoren beldur, Araupeko eremu bat ezarri dute Akamarretik 10 kilometrotara. Hala, une honetan 16 udalerri daude babes eta zaintza eremuan. Nafarroa berean piztu da alarma Akamarre udalerrian. Sudoest edabidearen arabera, etxalde batean agertu ziren H5N8 birusaren susmoak eta susmo horiek bultzatuta bertako ate guztiak hil zituzten pasa den igandean. Susmoak baina zenbait egun lehenago hasi ziren zabaltzen eta Akamarrerekin muga egiten duen beste udalerri batean ere, gazte gripe kasu bat agertzeak susmo horiek areagotu zituen. Atzo baieztatu zuten gazte gripeak jota zeudela, Akamarreko etxalde hortako ateak eta inguruan kasu gehiago ere egon daitezkela jakinarazi zuen Pirinio Atlantikoetako departamentuko prefeturako ordezkariek. Ekonomia arlotik kultur arlora pandemiak hala beharrez eragindako trabak batzuetan onerako suerta daitezke. Esaterako Eusko Ikaskuntzaren Manuel Lekuona sarien banaketan Xabier Amuriza eta Jose Ramon Etxeberria holtza baten gainean elkartzeko. Kafean zokian ikasgai magistrala eskaini dute bart bi jakintsu handi hauek hain zuzen ere. 1993an sortu zituen Eusko Ikaskuntzak Manuel Lekuona sariak helburu argiz dagoen ibilbide luze eta oparoko pertsonalitateei aitorpena egingo zitzaien. 2019an lehen aldiz bertsolari bati egokitu zitzaion Xabier Amuriza bertsolari idazle eta ikerlariari. Orduan pandemia gure bizitzara iritsi eta sari banaketa zintzilik gelditu zen guztion bizitza bezala. 2020an berriz Jose Ramon Etxeberria zientzialariak jaso zuen aitorpen hau, zientziako goi mailako ikasketetan eta ikerketan euskara normalizatzeko egindako lanagatik. Bada horrela atzo Bilbon eginiko agerraldian jaso zuten biek garaipen ikurra. Eta lerroburuekin amaitzeko kiroletan Natalia Arroyo entrenatzaile katalanak 2024 arte berritu du Realarekin zeukan hitzarmena. Pasa den urtean iritsi zen Donostiara eta iazko denboraldi paregabean lortutako emaitzak hobetzen ari da. Sasoi honetan urtea bukatzeko partida baten faltan, bigarren sailkatua da Reala. Orain Gabonen aurretik itxi dute luzapena entrenatzaile eta klubak, eta gainera ez da urte batekoa izango. Katalanaren kontratua 2022an iraungitan zen, eta luzapen honekin beste bi urteko jarraipena ziurtatu dute. Iazko denboraldiak gogoangarria izan bazen, aurtengo emaitzak ere ez dira gutxiagorako. 14 partida jokatuta 11 irabazi ditu, behin berdindu du eta 2 partida galdu ditu. Bada eguneko lerroburuak horrela Gasteizera goa Zudane Arbeo Gabonen atarian gaudelarik, egu berrietan COVID-19ak aurrera egitea eragiten duten egoera ohikoak izaten direla argudiatuta, gomendio bereziak eman ditu Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak, ze gomendio dira horiek. Ipar Euskal Herrian eta Nafarroan egin bezala, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ere Gotzune Sagardui Osasun Sailburuak herritarrei eskatu die ospakizunetarako talde egonkorrak eta txikiak sortzea. Beti ere 10 pertsonatakoak gehienez edo 2 familia unitatekoak. Ostalaritzari dagokionez, mahaietan 6 pertsona biltzea gomendatu du eta aldela kanpoan biltzea. Topaketa handiak sor daitezken egoera galaraztea eskatu du sailburuak eta hauek aipatu dituzte besteak beste kotilloiak, jaiak eta enpresetako afari edo bazkariak. Eta pilaketa handiko zenbait gune ere aipatu ditu Sagardui sailburuak, esaterako ikastetxeak, gurtzak, lekuak eta merkataritza guneak. Eta egoera horietan guztietan ere zuhurtziaz jokatzeko eskatu du Gotzone Sagardui Osasun sailburuak. Herritarrei gomendatzen zaie zuhurtziaz jokatzeko eta neurri gehigarriak hartzeko ere, esate baterako, talde txiki eta egonkorrak sortzea, sintomak izan ezkero parterik ez hartzea edota platerrik ez banatzea. Topaketak seguruagoak izan daitezen jarraibideak eskaintzea da helburua. Testuinguru honetan ospatu beharko ditugu Gabonak eta horrekin bat iragarria Donostian eta Gasteizen olentzeroren eta erregemagoen desfileak egingo direla, Bilbon aldiz, ez da egingo zer gehiago daikigu Dane.
Bai, hemen Gasteizen esaterako udalak abenduaren 24ko Olentzeroren eta urtarrilaren 5eko erregemagoen desfila mantentzea erabaki du, edonola ere ibilbideak luzatu egingo dituela. Iragarri du jende pilaketak ekidite aldera eta Covidaren bilakaeraren aurrean herritarren segurtasuna bermatze aldera ez da gozokirik jaurtiko desfile horietan. Donostiako udalak bere aldetik abenduaren 24ko Olentzeroren eta Mari Domingiren desfila ere mantentzea erabaki du segurtasun protokolo zorrotzak ezarriz. Bilbon aldiz, Olentzeroren eta Errege Magoen desfileak bertan bera uztea erabaki dute iaz bezala antzerki musikaleko ekitaldiekin ordezkatuz. Besteak beste, Olentzeroren ikuskizun bat eskainiko dute abenduaren 24an Arriaga Antzokian eta Errege Magoena urtarrilaren 5ean izango da Bilbao Arenan. Ikuskizun horietara guztietara joateko sarrerak beharrezkoak izango dira eta horiek abenduaren 21ean eta abenduaren 30ean izango dituzue salgai. Aurten ez gara egongo Bilboko kale guztietan, baizik eta Arriagan eta Bilbao Arenan. Segurtasuna, konpromisoa, bakoitzaren erantzukizuna. Guztion artean irten behar gara egoera honetatik. Eta gaiz aldatuta, aipamena egin dugu Lerroburuetan ere, udan arbedu gaixotasun larria zuen Antxon Troitiño, Donostiako euskal preso ohiaren heriotzaren aurrean, etxeratek eta sarek larriki gaixo diren presoak kalera ateratzeko eskatu dute. Atzore mobilizazioa burutu zuten, ezta? Antxon Troitiñoren heriotza euskal presoek pairatzen duten sistema ankerraren islada dela salatu dute senideek, sarek eta etxeratek eta exigitu dute gaixotasun larriak pairatzen dituzten presoak lehenbailen kalean izan behar direla Troitiño azkena izanik. Antxon Troitiño Intxaurrondoko preso ohiaren heriotzak espetxe sistema ankerra dela eta preso gaixoak ahalik eta lasterren kaleratzeko behar islatzen duela nabarmendu dute Donostian presoaren senidek, sarek eta etxeratek egin duten agerraldian. Antxonek 28 urte luze egin zituen espetxean, eta soilik gaitzak atera bueltarik ez duenean eskuratu ahal izan zuen baldintzapeko askatasuna. 10 hilabete baino ez dira igaro orduzu. Euskal presoi aplikatzen zaien salbuespenezko espetxe politikaren krudeltasuna agerian geratzen dela nabarmendu dute Antxon Troitiñoren heriotzaren kasuan. Gauzak horrela larriki gaixo dauden presoak etxeratzeko ordua da sare eta etxeraten arabera. Behin eta berriro salatu dugu euskal presoi ezartzen zaien salbuespenezko espetxe politika honek heriotz zigorra suposatzen duela gaixotasun larriekin espetxean jarraitzen duten pertsonentzat. Heriotza ziurtatuta dutenean, gaitzako bera egiteko aukerarik eskaintzen ez duenean, soilik ematen baitzaie euskal presoi etxeratzeko aukera. Antxon Troitiño 28 urtez preso egon dela gogoratu dute. Lehenik 24 urtez egon zen giltzapean eta zigor osoa bete ondoren Huelbako espetxa utzi zuen 2011 urtean. Ondoren kanpaina politiko mediatiko izugarria egin ziotela salatu dute eta eraso horrek senidei ere izugarri eragin ziela. Horren ondorioz berriz atxilotu zuten Londresen eta 2017an Estatu Espainolera bidali zuten. Beste 6 urteko espetxaldia ezarri zioten dagoeneko osasun egoera txarrean zen Troitiñori. 2021ko otsailean atera zen estremeratik gaixotasun larria zuelako eta abenduan hilda 10 hilabete beranduago. Hainbat dira jada kartzelan izandako gaixotasun larrien ondorioz hil diren presoak. Salbuespen legediari stop. Etxean eta bizirik nahi ditugulako. Igandean Intxaurrondon Troitiñoren oroimenez eta presoen eskubideak errespetatzeko elkarretaratzea egin ondoren atzo arratsaldean manifestazioa egin zuten. Antxon Troitiño azkena izan dadila eskatzeko. En el caso de Ochoa Deribe había sido escarcelado. Ostera Espainiako Auzitegi Nazionalak beste auzibide bat ireki du, ustezko hamaika eta kideren aurka Dignidad y Justizia biktimen elkarteak ezarritako kereia bat du abiapuntu. Auzitegiak tramiterako onartu du eta ikerketa abiatu du hainbat euskal herritarren aurka. 2000 urteko urriaren 30ean Jose Francisco Querol Espainiako Auzitegi Goreneko epailea, eta haren Bizkartzain Jesus Escudero eta Armando Medina txoferra hiltza leporatuta ikertuko dituzte. Madrilen hil zituzten 3 bomba auto bat leherrarazita. Ikertuen artean euskal preso politikoen kolektiboko mintzaideak daude. Jon Olarra, Ainhoa Mujika eta Marisol Iparagirre. Preso ohiak dira beste batzuk Mikel Albizu, Vicente
Vicente Goikoetxea, Iñaki Graziarregin eta Ramon Sagartzazu. Beste batzuk ordea, orain preso daudenak Gorka Palacios, Xavier Garzia, Asier Oiarzabal eta Juankar Iglesias. Espainiako Auzitegi Nazionaleko Santiago Pedraz epaileak abiarazi du ikerketa eta Espainiako poliziari eta Guardia Zibilari garai hartako etako egiturari buruzko informazioa eskatu die. Joan den abenduaren 3an Logroñoko espetxean batu ziren Agus Hernan, Foro Sozialeko bozeramailea eta Olarra eta Mujika, Euskal Presoen kolektiboko mintzaideak, hain justu, Euskal Preso politikoko kolektiboko kideek, kezka erakutsi zuten pertsona batzuei eragiten dieten sumario berriak irekitzeko dagoen bultzada judizialagatik, era berean Donostiako auzitegitik, era telematikoan, Mikel Albizuk Espainiako Auzitegi Nazionalean deklaratu du gaur, auzipetu gisa Gregorio Ordóñez Donostiako alkateordearen hilketan, ustez izan zuen erantzunkizunagatik, 1995ean izan zen erailketan, harira sortuk elgarretaratzea egin du Donostiako auzitegiaren parean, eta Aimar Alduna sortuko kideak hartu du bertan hitza. Badira, urte luze, Mikel Albizuk espetxea atzean utzi zenetik, eta honen atzean dagoen helburua berdina izaten jarraitzen du. Hau da, espetxeak berriro ere Euskal Herritarrez bete, eta Euskal Herria iraganera ateatua mantentzea. Ez da kasu isolatu bat, gure ustez. 10 urte betetzen diren honetan, aieteko adierazpena burutu zenetik, ezkerreko independentismoak eman ditu urratsak, ematen ari da urratsak eta urratsak ematen jarraituko du herri honetan bakea, elkarbizitza eta estatuarekin dugun gatazka politikoari irtenbide justu bat emateko. Beste batzuk aldiz kontrako norabidean ari dira. Bide hori oztopatu eta herri honetan berriro ere sufrimendua, mina eta ukazioa eragiten. Berriro diogu, herri honetan bakeak, elkarbizitza eta konponbideak Mikel gure artean egotea eskatzen du. Bestelakoan urtarrilaren 14an 10 urte beteko dira Jose Luis Álvarez Txillardegi hizkuntzalari, idazle eta politikaria hil zenetik, etaren omenezko hainbat ekitaldi egingo dituzte Donostian urte horren karietara. Txillardegiren ekarpena gogoratzeaz gain aitortza publikoa eskatuko dute harentzat, eta Txillardegi Udal Liburutegian herri plataformak ekitaldiak baliatuko ditu Donostiako Udal Liburutegiari haren izena jartzeko eskaera indartzeko. 4 egunetan banatu dituzte ekitaldiok urtarriaren 11an Txillardegik hizkuntza politikaren inguruan egindako gogoetez, arituko dira Alaitz Aizpuru jakineko kidea eta Inigo Urrutia Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, Telesforo Monzon ILAB Euskal Herrigintza laborategiko Txillardegi gogo eta guneak antolatuta. Leku horretan bertan urtarriaren 13an kronika liburu aurkeztuko dute Txillardegik bere garaian Argia aldizkarian egindako kroniketan oinarritutakoa. Koldo Izagirre eta Juan Luis Zabalak, idazleak Garbine Ubeda Euskal Idazleen Elkarteko lehendakaria, eta Gorka berezi hartua Argiako kazetariariko dira islari. Gaiz aldatuta eta larunbateko bajari segira Nerea Ibarzabal izan da gauez, gurean gakoak saioan txapelketa prestatza gogorra izan bada ere, ingurukoen babesak aurrera egiteko indarra eman diola esan digu eta halaxe aritu da gurean. Oso egun ederra izan duzu moduan 8 bertsolari okustutudan ona ingendula, ondo preparatutako txapelketa bat izen zala, eta, baina norbere izena entzutea da, oso nekatuta heldu zarenean helmuga batera, gainera esatea, gainera lehenengo heldu zara, eta berez izan du neke honek. Okerrezpanago, bi emakumeek Bizkaian egiten duten lehenengo buruzburukoa da, orduan segurua zen beste emakume bat lortuko zuela txapela, onintza eta gero. Bada agian aldaketa baten seinale nire ustez ez bakarri Bizkaiko ez ikusi da justu da azken honetan ez. Xilaban eta Nafarroan ere hori ze emaitzak neskok eta aurretik ere ikusten zen. Nik uste dute duela denboratxo bat egiten ari garen bide bat dela, aurretik ere egindakoa beste emakume bertsolari askok eta haiei esker. Aliantzak indartu ditugu, alduntze bertso eskola hor dago, horrela ekartzen dira
emakume pila bat, hortik kanpo ere saiatzen gara sortzen zirkuluak eta elkarri benetan sinestarazten edo konfiantza bat ematen askotan agian norberak zailago duena sentitzen edo, eta horren emaitza da, eta hori ere behingoz txapelketan ere islatu dela, bagerekien ze maila zegoen, bagerekien nola brillatzen duten plazan, ez da, nola ikusi dugu elkar brillatzen oso leku, ez miribile baizain beteetan, ere bai, baina ez, eta orduan, gainera ondo irtetea finaletan gure lana, pozgarria. Arrakalak loratu. Eure etxeak berriz, Amaika Telebistak fundazioa sortu du kalitatezko edukiak bermatu eta erronka berriei aurre egiteko, zuen babesa behar baitu bat izan Amaika egin. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Amaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, Amaika egin. Amaika Fundazioaren babesle egin nahi duzu? Sartu amaika.eus bat izan Amaika egin orrialdera eta osatu formularioa. Oso erraza da. Zein ekarpen egin nahi duzun aukeratu ondoren, eskatzen diren datu pertsonalak jarri eta baldintza legalak onartu besterik ez duzu egin behar. Amaika Telebistako informazioa jaso nahi izan ezkero, onartzen dut Amaika Telebistako informazio komertziala jasotzea ere klikatu eta bidali. Telebista ezberdin bat egitea posible delako. Bat izan, Amaika egin. Bada, astearteko kontuak horrela direla iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, nahiak nahi taldearen beldurra bestiaren bideoklip berriarekin agurtuko zaituztegu. Beraz, gustatuko zaizuelakoan besterik ez guraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean aurrutzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro Amaika.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Zuaren magalean harrizko saiesten Lagun bat, laguntza eskatzen Izuaren arrakasta etxigarria Beldurra, dator nigana